Ara, kotxe bat. Iepa! Jo. Ozen ez hautzea, aber zein dan. Tokitara, parkatu. Iepa, egun! Kaixo, egun! Zen mouz? Ondo, etxea ebirian. Erki, ez da txarra. Zubietarra? Bai, mengua, bertakua. Poste naiz, ni Mikel zu? Ni Manol. Manol urtaskotako. Hemen zubitan Manolito. Zubietan Manolito? Bai. Zeatik? Hostias, me cago en Dios, Manolito. Manol, hasen bukituta? Bai, ondila. Eleantia. Ala esate bai. Poste nintzautzia, Manol. Bai, berdin. Gota, Manolito zeatik. Txikitatikan. Txikitatik? Bai, lagun bat baet, Zaragoa, eta ari Manolo, eta nik aztego eta txikigua, pues ni Manolito. Kasine txikigua, guain. Gua eozu. Txikigua ni, adinez. Adinez. Altura, hemen uste ni nahizela... Zenbat neurtze zu iman, no? 2-0-2. 2-0-2, hostia. Bueno, azkenekoz neurtu nintzanean. Azkenekoz? Oain ez dakit, oain ja mendik aurrera aukertzen hasiko beha, eta... Ze adinera kasu? Nik oain 29 urte. Me cago en soz, adine honen, na? Mutiko eskorra benik. Mutiko eskorra benik. Garti. Amak izena gaina jarri zian, diminutigo iketzakala pentsatuz. Imanol jarri zizun. Gio zerrata Manolito. Arrabai berriz, izena ane, baina ari Manolita. Arratu nagoena da, pesa, forfista nola ondo kabitzez, zela? Bai, ni eozein tokinak kabitzenak. Urte asko honen 90 batien indazlo. Bai, Okorroko rinda, 4 inda. Eta zein da postu da 4, Setxo nesangoit. A berda, meka, guntzon nimen arretu, eta nahi Manolekin, Ojo, bueno, txin, hobeto ikusteko, ate iriteko du. Ikusi, abilia dira, Dios. Abilia ikusi zaitu. Hola, jarrita. Hola, jarrita, 4. Edartu esko. Tak. Bueno. Parrandako moskorrak ingaina setxun hartzen nun lota. Normalian problemik ez te bizaten lotako. Hoi da postura del Hau da, hola xe jarrita. Eta oiene bai, Oiene bai, hola. Oien bestalde beira. Bestalde beira, Imanoli esker ezautu du, hementxe. Postura del 4, parrandan loitzeko postura arraskua. Komodua. Komodua behintzat, bai. Ean da kotxiat hartu eta ibili beharren, postura del 4 loin kotxien eharki esko. Hoi da. Ean da kotxik esartu sekula. Hoi da, kontzeko nazkoa. Eak iman, atea lasei, behintzat komo, bai. Eta goizan bat, Manol. Oain etxalde ireni, joan. Bai. Bueno, laundu, izo nahi bazo. Vale, nahi zona. Guazen. Handik. Bai, area. Eak iba, guazen, Manol, bai. Hemen tartu linguztua gaudeta. Giro erra dota. Bai. Manolito. Zubitarra, zei, Manol, zubitarra. Bai, zubitarra, bai. Baina, gu hemen ze partetan gaude, Usurbilen o Donosti alduen? Hau Usurbil dau. Hau Usurbil dau, eta zer babia, Usurbilen bizitzia o Donosti bizitzia? Fatro etortzen nini Julio el patio bitiko zake, patro. Hoizen galtzen, Manol. Oain, zoza jango jo, Venga, oide invitazio eta, venga, pasan. Jaki, Manol, eskarrik asko, etxea gonbidatzatik. Ez, eta zerra. Bueno, nun eseiko nahiz, hemen txek? Jarri. Bakera txurin? Ez, jarri. Vale. Banketa txurio neriek. Bale. Hoi bestela puskatingo iniketa. Igo jarri xita eta egon pixka, doa introeko naketa. Vale, primeran. Hemen txek, guztua. Jaki, Manol, me kamozoz. Ez dakiz odon barru, baino itxura ona altzan diot. Oki bixete, bai. Eta bueno, a ver, zen misteri jo dan hemen txebarrun. Me kamozoz, hau du, platerka, hau du, kasuna manjar. Hau dek, manjar. Manjar, tomatiakin. Hau nik parranatik bueltan, etxea jatu eta makarro jak. Oitura, jak. Oitura. Otzak, Otzak? Otzak. Hostia, a ver. Hostia, otzota, otzak. Juergatik bueltan beti. Makarro jotza. Otzak beti. Jo, hau da, holako tamainen, apetik joan alakazun, Manol. Bueno, behin etxea jatu nintzen, eta kazolka makarroi, urrungo uneako. Prepatu amak eta beso aspirartu nuke zola, eta kazola hostia jarri. Saki, Saki, ondilla. Eta ama zesan zizun. Ama korreguneaz. La madre que te parió. Urrungo base jizoto. Baina, bueno, zeiko jo ba. Zeiko jo. Gogun jatu nuen izango zezta. Bai, apetik joanekoa. Apetik joanekoa. Behin laun batek Donostiko Aratz restaurantekoak, Xabierrek, apostu gotazien. 7 kiloko rodaballo bakarrik janezatz. Ostia, 7 kiloko rodaballo? Bai. Eta damutu intzalak eustet. Porque dana janun. Eltzan asko sobratu. Jatu non nazien. Ez urra. Ostia, 7 kiloko rodaballo. Kriston katxarroa. Kriston katxarroa. Bai, eharra zen, Horia. Hugo janezkeo. Gainutzean, enun ez errik usita. Bueno, nuko pentsa euskau, 7 kilo makarroi, Manol. Bai, pixkat. Bai. Importantena falta dio. Hostias. Oain,
Hau nire otxura ondo jaek. Bai, ze ikusten dezu, Imanol? Saitu nireako txuket. Ara! Lazkao txiki. Oino! Marrazki bizidunetan. Ez da plantxerra, Makarroiak hotzagan da Lazkao txiki ikustia. Eta, oitore nundi datorkizu, Imanol? Lazkao txiki ikusteko? Hoi, esan dizut, parrandatik bueltan kazolka makarro jarri nula. Bai. Ordun, goizien bostetan teledonostin Bai. Lazkao txiki botatzen zuen. Adios. Eta telebizioa frigorifikoan gainen izatezan. Bai. Lazkao txiki jarri eta kazuela hola beso azpin hartu. Japa. Taketa. Me cago en eso. Lazkao txiki ikusiz. Eta guaxo. Bukaeran kazuela hogei egin pasa. Eta olea. Eta urrungo egin, como Dios. Urrungonien, como Dios. Amak urrungonien komerik. Bazkatik etxalako galdetxo. Lazkao txiki, txirrita eta Fernando Amezketara. Haundinak. Haundinak. Hoxe, tripletia. Exactamente. Tío Calavera, ditu bai. Kibatu tamen txekaude. Tío Calavera telebizion da. Duo Calavera, duo dinamiko hemen txe. Ja, makarroiak. Bai, hoxe, haundi jeko. Zure zer, Imanol, kauen zoz. Hori beti pasatzean, botatzen da benean, beti gatzen izan ikusten. Nire, bai. Beti. Iko laban aldiz ikusita, bai?